osasun torneua lehenengo aldiz antolatu dozue, udak antolatu dau, zer moduzko esperientzia izan da zuendako? Oso aberasgarri egia esan, gutzako nahiko berria izan dena, Igorraren azak lagundu gatu, bere eskutik jungea, laguntza oso handia izan da. Eta nik uste benetan interesgarria dela hoitako txapelketatxo bat ikustia, iteuen balio transmisioa, beti da oso emozionala, baina emozio guzti positiboa dira, eta oso politia benetan. Alde horretatik, beste gizonezko emakumezko kirolak hauko ikesteko, ez? Nolabait badi eredu. Nire iritziz leheno guraso batekin egon naizizketan, eta areke bai esatezian, hemen ez dira trampak iten, dena asko zen noblegoa da jokua bera, puola eta killo beste zerrez, puola, umore hona eta ondo pasatzeko gogua. Esan lehike, atxalta kirol elkartia daukon baloriekin bat itxen dagoela ekimen honek. Guztiz, bagabiltza gure bai balio latzuk landu nahian, klub bezala, eta klub bezala ere bai nahi dugu kirola izatea mundu guztiantzako, denentzako, dene daukate tokia kirolean, eta gure lana da kirola zabaltzea jende guztiari, eta hau da horren muestra oso on bat. Ikusi dugu, ez? Aposto importantia da bizela itxen klubak, partaide asko, jokalari asko ikusi ditugu gaur, eta importantia bai euskal taldiek elkarren artean jokatzea, ez? Askotan, kanpora junbier izaten die, bidaiak. Hoi da, ez dake oso erreza jokatzeko, behaien liga murritza esango dela, ordune asko bidaiatu behar du, ordu asko sartu behar ditu, eta etxe onduan eukitzia txapelketatxo bat, beraientzako oso aliziente politia da. Eta gero ere bai, zuk esan dezunan arira, eskertu nahi ditut, bertan egondian, zelaian egondian, bolondrez guzik, udako kirolari, entrenatzaile, arbitro bezala iten, baloia biltzen, eta antolaketan ebai, eskerrik asko denei, beraiek eba iuda dia eta hor di joaztire bai gure balore transmisioare bai beraien bitartez iten dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, ze jendian implikazio horrekin, emungo da, ez? Beste urte baten antolatzeko. Politia izango litzake hori da asmoa, hau antolatu dugu 75. urte urrenan arira, eta saiatuko gan jarraipen ematen, denen laguntzakin eta ondan erantzunakin, seguro baiet. Markel, zeu Eibarko ordezkari moduan ikusi ditugu, gol batzuk sartu dituzu, zer modu sentiru zare zelaian? Oso ondo, gabiltze ekipo osoa asko mejoratzen, astero, gogor, salida askotarako gauzak ondo egiteko. Ze taldia, gutxi gora bera, noiz sortu zenuten? Orain dela 3-4 urte sortu zen, pila bat jente genden, eta, poliki hobetzen jungea, eta hau ez da gelditzen, jarraitu nahi dugu. Normalien liga jokatzen zuen, genuin liga, baina gaur atxabaltan aukera eukio zuen euskal taldiok lagun arteko jokatzeko. Hori da, importantea da, salida aste bete, 2 aste lehenago zeo zer praktikatzea, ondo dago hemen gertu jokatzea, suerte txarra guz 52 ekipo geha, eta ezin dugu hemen gertu denak etorri, baina, ondo dago lako aste igande batean denok etortzea, jente hau denei eskerrak ematea eta jarraituko gu. Zuek zelaixan kriston erantzune mundu zuen, baina saliego bai, eh? Bai, salie gabe ezin dugu gauzak ondo egin, baina kanpoan ondo, saleak oso ondo, danak animatzen minuturo eta hori gure barruan ondo sentitzen da. Eta gero kuriosua jokaleixon artien, taldei berekuak edo diferentiak, zelako konplizidade harremana daukotzuen? Lehenengo eta behin ez da gol gehien sartzea, eskua ematea, lagunak izatea liga honetan, eta gero irazten bada ondo eta galtzen bada be ondo, denak lagunak geha eta liga horretako dago. Kaixo Amaia, zelako giropolitza ikusi dugu, zeuzare Alabeseko erizaina, pentsatagot, olako girua oikua izango dela zuen artean, ez? Bai, olako girua benetan beti hola izaten da, beti dau laguntasuna, beti dauz danak posik, dauz eta gube bai, ez? Ekipo teknikoan gauzenok bai, eta egisa da, kasu honetan Alabesek emundako aukera hau, ez? Niri erizain bezala
hau bizitzeko aukera hau emutia, asko eskertzen dutela eta benetan ikasteko aukera oso politxa dela. Ze gero, juten zare genuin ligako fasietara, ez? Bidaiak itxe dituzu taldiakin eta zelako egunerokotasuna bizizeten dozu hor? Hori da, ni jutenaz fase eta olako torneotara eta egisa da, azkenien egoten gare eurekin 3 egun, ostiraletik domekara eta die 24 ordu. Orduan, 24 ordu horreitan, benetan erakusten duzkuena da ze ondo moldatzen dien bebai eurak, ze onak dien eta zema daukien guri erakusteko. Fase horreitan, aukera dau 24 ordutan benetan ezagutzeko, bakoitzan banakotasuna zein dan eta bakoitza ze berezi eta ze espeziala dan. Hori da, gaur atxabaltan egon zarie, hurrengo bidaia nola izango da? Daukogu maiatzak 21ko asteburu hortan Kadizera goiaz, ostiraletik domekara bebai eta han beste fase bat jokatzera. Emutotze aukeria toki berrizak ezauketako? Hori da, ez dauko denpora asko tokisa bera ezautzeko, ze azkenian goiz eta atzaldeko partidua die, baina bai. Eta han elkartzen gare hoteletan beste ekipo batzukin bebai, orduan laguntasuna itzela da eta oso aberazgarria.